Orduan, lehen aipatu dut zein edabidetatik datozen, baina hemen ditugu Ezkerretatik hasita Urko Etxebeste, Oarsoaldeko Hitzako zuzendaria, Berriako Arantza Iraola kazetaria, Infosazpiko Maite Bidarte kazetaria eta Zeharreko Rosabel Argote. Entonces, yo creo que tenemos un panel pues, con presencia de radios libres, medios locales, medios de alcance pues, a nivel de Euskal Herria, ¿no? Así que muy interesante. Me estoy haciendo lío con el mezclar euskera castellano, ez hori oso interesgarria zuen erronkak, esperientziak, zailtasunak, esan dut zuen konpromisua argi daukagula, baina konpromisua askotan horri prestakuntza gehitu behar diogu, eta barna eztabaida. Y también, me parece interesante, ligando las dos intervenciones, cuando Arantza también nos llamaba a no pensar solo en cómo representamos a las personas migradas o a las personas no blancas, sino también cómo las incluimos como agentes que comunican, ¿no? O sea que, cada quien habrá preparado su intervención, pero os animo a no hablar solo de cómo representamos a las personas diversas, sino también cómo hacemos que nuestro medio no esté compuesto solo por personas blancas payas, en este caso, ¿no? Orduan hasteko, Urko, orden hau jarraituko dugu eta bakoitzak 10 minutu izango ditu, bale? Kaixo, eguerdi on denei. Marko orokor bezala, Hitzan, oso jasoko Hitzan, gure estiloaren araberako, liburuzko bat dugu, estilo liburua. Horiak gure jardunerako marko orokorra. Urko, igual momentu bat, ez dakit, si hay personas que no entienden euskera, no sé si os podéis apoyar entre vosotras, ¿no? Poneros por parejas de... ¿Os parece? Para hacer un poco traducción o... No sé si era el sistema previsto o... Bueno, no sé cómo veáis. Bueno, yo lanzo la propuesta. Vale, pues nahi zaren motzako izaten. Hori, gure marko orokorra hori, estilo liburu badakagu, beste erabide duten bezala pentsatzen, eta horren araberako lanketa egiten dugu gure eguneroko jardunean. Egunero sortzen dira zalantzak, dudak, hau nola hartu, nola landu, bat eta bestea, baina ziur duguna da, guk pertsoneetaz, gu terminoetan hitz egiten dugula. Gu denogera eta pertsonak denogera, eta terminoetan hitz egiten saiatzen gera. Gu edabide lokala gera, herrietan lan egiten dugu, eta, askotan nire ezin behar dugu, gure gana etortzen den jendeari eta, kolotia batekin, ez? Notas enterado de, kolotia hori, iezin behar dugu, eta derrigorez gainera, ez? Notas enterado de horrek ez du ezertarako balio, ez? Azkeneko kasua dugu, adibidez, herriontako oso batean, gertatu denaren inguruan, notas enterado de horren bitartez, jakin dugu, gauza batzu gertatu direla, eta, ezin izan ditu kontrastatu da. Informazioa, ondo, botatzeko operarik ez dugu izan, gauza bategatik edo besteagatik. Eta eskertzeko izan da oso gainera, eta gero sare sozialei buruz hitz marko genuke ere, ze tokian tokiko sareak badaude, eta horiek erabiltzen jakin marko genuke, hemengo zinegotzi batek, gezurtatu egin ditu informazio batzuk, eta bide batzuk eman dituzten informazio batzuk. Hortaz, tentuz hiri bargera, no te has enterado de donde estáis que nos enteráis, hau da, gu herrietan bizi gera, zuritoak hartzen ditugu herritarrekin, gure bulegoa mendakagu, zeko Donostin, eta jendak gure gana maiz etortzen da horrelakoekin. Hortaz, no te has enterado den gure jardunean ezabatu egin dugu. Bestetik estilo liburuaren arabera, hori. Gure jarduna zehatza da batez ere, immigrazioari eta eskatasun sexualari buruzko irizpideetan. Eta lehen esan dute, gu bezala lan egiten dugu eta gu pertsonekin lan egiten dugu, pertsonen historioak kontatzen ditugu. Igual zaigu, zin arrazakoa, zin jatorikoa edo non jaioa den. Pixka bat, estilo liburuan aipatuta, gure ikuspegia anitza da, saiatzen gara anitza izaten, integratzailea. Eta guk lan egiten dugu bai etik. Baikortasunetik, baietik, eraikitzetik, integratzetik, kohesiotik, hortik lan egin dugu. 2016an, guk interneten albistak botatzen ditugu, eta albisteen bisita kontatzeko instrumentu badakagu. Eta 2016an, top 10 horretan, albisterik ikusienak izan dira, labankada bat egon da zekenun, istripu bat, foka bat agertu da zekenun. Zoritxarrez oso albiste,
batzuk eskora dira, eta beste batzuk ere bitxiak eta horrela ez. Hau da, horrek ematen dugu argazki orokor bat, herrian, herritako jendeak zer konsumitzen duen. Guk aniztasunari buruzko kriston reportajeak eta albisteak egiten ditugu, herritako informazioa plenoak eta horrelakoak lantzen ditugu, asko, kriston txampagotatzen ditugu, osatuak, loturak, ezakizet, baina emaitzetan, bizitri dagokionez, emaitzak eskasa dira. Eta horrek kontrasenean jartzen aldu gure konbikzioen zerrenda eta errealitateak ematen duguna? Ez. Guk batzuk eta besteak lantzen jarraituko dugu eta gure lantzeko estiloa barbera izango da. Aniztasunetik, pertsonetatik, gutik eta beti ere gure inguruan gertatzen den errealitatearen klabeak ematen herritarrei errealitate hori hobeto interpretatzeko, ez? Zazkiran hori baita, eta zuk esan dezulen, guk herritarrei, guk jendeari klabeak eman behar dizkiogu, inguruan duen errealitatea zein den hobeto uler dezan. Eta, bizkaten interbentzia eta gaureko horrean hitz egin da, hortikan joan litzateke. Kasu txiki batzut, tokiko eta bideetan gertatzen den kasu batzut, zuk titular handiak ekredituzu, nik txiki batzuk ero, esperientzia txiki batzuk ero kontatzeko esmoa nuen, hori behar da, gerago hitz egin dezakegu, tokiko edabietan eta pertsona ezagunak eta horbiak izate horrek, batzutan, egoera kuriosoak sortzen dituelako. Labur hitz egin duzunez, igual galdetu nahiko nizuke, zuen herrietan noizbait egon den horrelako arrazakeriari lotutako halako gatazkaren bat, adibidez, albistegietan askotan gertatzen da, herri batetan, familia ijito baten kontrako kanpaina bat egin, auzokoek, eta zurrumurru pila batzekin, eta albisteetan bi aldeen bertsioak, neutraltasun, ustezko neutraltasun horrekin, biei ahotsa eman edo. Horrelakoak gertatu zaizuen naizbait? Gertatu zaigu endale gutxi kasu bat, zehazki Irunen, eraso homofoboak egon dira, Irunen, eta saiatu ginen gai hartzen, baina, alde batek, zehazki, Irun Udalak, berak klabe asko eman guztizkigualak, hauko inzidentziari, eta ez genituen alde guztiak kasu honetan, eta gaia oso ondo landu barrikoa zelako, gaia bere hortan ziren nuen. Horrelako gatazka zeharik ez dugu.